ezinezkoa da. Bada oinez, has gaitezen bidea egiten. Ez gaitu inor geldituko. Ez gaitu inor geldituko. Nork esan du ez dago lotzerik. Nork esan du ez dut gaitasunik. Zaila dena, zaila bada berezko. Bi eta hiru. Animo bukatuko da. Oso ondo. Animo bukatuko da koronavirusa eta denok ikastolara joango gara. Aupa! Aupa lanak! Ez gaitu inor geldituko. Ez gaitu inor geldituko. Gu ere etxean, gauza zontzu, animo dugu.